Ongi etorri Xerezaderen Artxiboa literatur podcastera. Podcasta hau egiten dugu Saioa Gabikagoge askoak, Jasone Larrinagak eta Ana Moralesek Bilbo Hiria Irratiko estudioan. Guk bezala, zuk ere uste baduzu munduan gauza gutxi direla hain atseginak nola ipuin on bat patxada zentzutea, gera zaitez gurekin, eta prestatu munduko kontakizunik bikainenez, euskaraz gozatzeko. Gaur, Xerezaderen Artxiboan, Ma Parkerren bizitza eta Etxeko Andrearen neskamea. Egilea, Catherine Mansfield. Itzultzailea, Anton Garikano. Honela aurkezten du Catherine Mansfield, Anton Garikano itzultzaileak literatura unibertsala bildumarako egindako sarreran. Catherine Mansfield 1888an jaio zen Wellingtonen, Zelanda Berrian, baina bai berarentzat eta bai bertako askorentzat, Britainia Handia zen benetako ametsetxe eta helmuga. 14 eta 17 urte bitartean Londresen ikasi ondoren Zelanda Berrira itzulirik, ez zuen etzi Ingalaterran bizitzen jarri zen arte, oraingoan betiko 1908an. Bai hauetan eta bai ondorengo joan etorrietan ordea, badirudi ez zela inon pozik sentitu. Zorion bila, noraezean ibili zen urteetan eta urteetan, eta bere gorputz erratua sarri erori zen ostatu eta hotelgelatan, laguntza eskaini ziotenen besoetan, goxotasuna eman ziotenetan. Zelanda Berriko familiak eta bizitzan zen garaiak, ez zuen ulertu eta barkatu Catherine Mansfielden ibilera heterodoxoa. Maitasun beharrak bultzaturik, ugari izan ziren berarekin harremanak izandako gizon eta emakumeak. 1909an, George Bowdenen ezaguera egin, hark eman zion idazten hasteko modua The New Age aldizkarian, eta arekin ezkondu zen, naiz eta Garnet Trowellengandik haurdun egon. Laster bildu zen ostera Garnetekin, herri-zerri ibili oizena musika jotzen orkestra batean. Amak Alemaniara lagundu ondoren hango bainuetxe batean erditzeko, haurra galtzeak nahigabe handia sortu zion. Antzegoela, maitemindu zen Florian Sobienowski itzultzaile poloniarrarekin. Nunbait, hark ezagutarazi zion Txekhoven obra, baina baita gonorrea erantzi ere. Garai hartan eritasun senda ezin eta izen txarrekoa, ondorio larriak eragin zizkion heriotza bitartean. Oina zelatzak, bihotzeko ezinak. Alemaniako egonaldi hark inspiratu zion bere lehen liburua, In a German Pension, 1911an argitaratua. Urte berean ezagutu bide zuen John Middleton Murray. Biak bateginik maitasunari eta lanari esker, haren Rhythm aldizkarian hasi zen Catherine Mansfield idazten, aurrekoarengandik bizi alargundu eta Murray hartu zuen ondoan. Bere memorietan ageri denez, baina, beren harremanak gorabera askokoa izan zen. Catherine Mansfieldek askotan egozten zien gizonei, baldarrak izatea sentimendu mailan, krudelak, handinaiak, engainatzaileak. Virginia Woolfekin ere tratu estua izan zuen 1916 gero, eta gertutik jarraitu zuten batak bestearen lana. Izan ere, biak ziren zutabe tinkoak orduko emakumeen borrokan, tradizioak agintzen zien zereginetik iesi, gizonen maila berdina nondik iritsiko. D.H. Lawrenceen lagun eginik, hark kutsatu zion agidenean, tuberkulosia. Lehen ez gain, orduan eta gehiago gaixotu zen, eta diru estuasunak ere
kalterako izan ziren. Bere kontakizun laburrak, neurri handian, bere txikitako bizimodu viktoriarraren ispilu dira. Dotoretasun eta fintasuna kapelu eta blusa berrien forma harturik, aldamenean, mirabeak, hipokondriasko ukituak, festak, lore koloretsuak, afektazio itxurati bat. Azalorren azpitik, badirudi Catherine Mansfieldek benetako sentimenduak agertu nahi dituela, inguru hotz baten artetik distiratzen duten argiuneak. Instant batez piztu eta berehala itzaltzen diren irudiak. Hori dena, hizkuntz ekonomia harrigarri batekin. Bertan balego bezala, irakurleak bat egiten du momentu horiekin. Izan ere, deskripzioak bikainak dira, zehatzak, bizitza darie. Utsalak diruditen xehetasunek balio simboliko indartzua hartzen dute, beti ere inoren barrua errotik aztertu nahian. Hori da azken batean, Catherine Mansfielden ardura, giza jokabidearen berri ematea, bere kontraesan eta gordintasunekin, modu poetikoan. 1922an, Lorategiko festa argitaraturik, gehiago idazteko gauza ez eta osasun bila abiatu zen herriz herri. Frantziako Fontainebleau hil zen, handik urte betera, 35 urte zituela. Honaino heltzen da Anton Garikanok literatura unibertsalaren bildumarako prestatutako sarrera. Gaur irakurriko ditugun ipuinetan, Ma Parkerren bizitza eta Etxeko Andrearen neskamea, bi emakume ditugu protagonista. Biak, inoren zaintzaileak, inoren etxearen garbitzaileak. Biak, besteentzat bizi eta beren bizitzari uko egindako emakumeak. Ma Parkerren bizitza. Jaun literatoak goiz hartan atea ireki Ma Parkerri, asteartero etortzen baitzitzaion etxea garbitzera, eta bilobagatik galdetu zion. Ateko tapizean zegoen Ma Parker, sarrera txiki ilunean, eta besoa luzatu zatea isten lagundu ondoren jaunari, erantzun zuen. Atzo lur eman genion jauna. Esan zuen isilik. Ene bada, asko sentitzen dut. Esan zuen jaun literatoak, atsekabezko doinu batekin. Gozaltzen ari zen orduantxe. Oso mantal narrasa zeraman eta egunkari zimur bat zuen eskuan. Baina txarki sentitu zen. Ezin zen sala epelera itzuli zerbait esan gabe, zerbait gehiago. Orduan, neskamea bezalakoek, hainbesteko balioa ematen zietenez hiletei, esan zuen jator. Hileta ederra izango zela, espero dut. Zer esan duzu jauna? Galdetu zuen Ma Parker zaharrak, lehor. Gaixo errukarria, erabat jota ematen zuen. Hiletak arrakasta izango zuela, espero dut, esan zuen. Ma Parkerrek ez zuen erantzun. Burua makurtu eta sukaldera joan zen tirrik itarraka, gogor eutsi zarrain poltsari, barruan baitzituen garbigarriak eta aurreko mantala eta feltrosko oinetakoak. Jaun literatoak bekainak goratu eta gozariari ekin zion berriro. Zena galduta noski, esan zuen ozenki, mermelada hartzen zuela. Ma Parkerrek buruko tokatik bi orratz beltz-beltzak kendu eta ateatzean eseki zuen. Zamar gastatua askatu eta ura ere eseki zuen. Ondoren, aurreko mantala lotu eta botak kentzeko eseri zen. Botak kentzea edo janztea bere biziko oinazea zen, baina urteak zeramatzan oinazearekin. Minarekin ohituta zegoenez,
aurpegia okertuta eta bihurrituta eukitzen zuen ziztadaren zain, baita txibistak lasaitu aurretik ere. Bukatutakoan, bizkarra atzeratu intziri bat eginez, eta leun igurtzi zituen belaunak. Amona, Amona! Magalean zeukan biloba txikia, botoizko bota jantzita, kalean jolastetik zetorren. Begira nola utzi dioan Amonari gona, bihurri hori. Baina mutikoak Amona lepotik hartu, etaren masailak berea igurtzi zuen. Amona, emon txampona! Hasi zitzaion, zurikerian. Aldemendik, Amonak ez dik txamponik. Bai, baduzu. Ezetz ba? Baietz ba, eman bat. Baina bera, larruzko poltza zahar, beltz, zanpatuaren bila ari zen ordurako. Eta ik, zer emango Amonari? Mutikoak barre txiki lotxati bat egin, eta gehiago urreratu zitzaion. Ilobaren betazala sentitu zuen masailan ikaraz. Nik ez dute zer. Xuxurlatu zuen. Andres zaharra airean zutitu, gazesko sukalde gainetik burdinasko lapiko hartu eta arraskara eraman zuen. Urrotsak, lapiko barrena astintzen, itxuraz behintzat mina gutxitu zion. Perraila ere bete zuen eta garbiketarako ontzia. Liburu osoa beharko litzateke sukalde ura nola zegoen azaltzeko. Astean zehar jauna, bere kasa moldatzen zen. Hau da, justu horretarako jarritako mermelada ontzi batera botatzen zituen te ostoak eta sardeska garbirik gabe geratzen bazen, bat edo bi garbitzen zituen esku oialean. Gainerakoan, lagunei esplikatzen zien moduan, oso sistema simplea zeukan, eta ez zuen ulertzen jendearen kezka etxeko gobernua zela eta. Duzun guztia zikindu, astean behin atzo bat hartu garbiketarako eta kitxo. Ondorioak ikaragarrizko zabortegi baten antza zuen. Lurra bera ere beteta zegoen ogi txigortuen azal, paper, zorro, zigarro puntaz. Baina Maparkerrek ez zion amorraziorik horregatik. Errukia zion jaun gazte gizagaixoari. Hark ez baitzuen, inortxo ere kaso egingo zionik. Leio txiki zikinetik, triste itxurako zerupuzka zabal bat ikusten zen, eta odeiak ageri zirenero oso igatuak ematen zuten. Odei zaharrak, ertzak janda, zuloekin, edotearen mantxak bezalakoak. Ura berotzen zen bitartean, Maparker lurra errastatzen hasi zen. Bai, pentsatu zuen, erratzaz bazterrak joka. Bata dela eta bestea dela, latzak ikusia naun. Bizitza gogorra izan dinat. Auzoek ere, horixe esaten zuten berari buruz. Berarrain poltsa hartuta etxealdera arrastaka zijoala, sarritan aditzen zien kale kantoian zain zeudela, edo burdinezian jarririk, bata besteari esaka. Horrena bai bizitza gogorra, Maparkerrena. Egia latza zen, eta ez zegoen batere arro. 27. atzeko etxe azpian bizi zela esatea bezala. Gogorra bizitza. 16 urterekin, Stratfordetik irten eta Londresera etorri zen, sukaldeko neskame. Bai, Stratford on Avonen jaioa zen. Shakespeare esan duzu, jauna? Ez, jendeak beti hartaz galdetzen zion, baina berak ez zuen sekula izen hori aditu, antzokietan ikusi arte.
Etzen ezer oroitzen Stratfordekoaz, salbu, iluntzean sutondoan eserita, izarrak ikusten zirela tximiniatik. Eta amak beti irugiarra ukitzen zuela sabaian zintzilik. Eta bazen zerbait atarian, zuaiska bat, beti usain ederra zuena. Baina zuaiskaz zalantza zuen. Behin edo bitan etorri zitzaion gogora ospitalean, gaizkituta eraman zutenean. Leku latza izan zen laneko lehen etxea. Ez zioten irteten usten. Ezin zen gora igo, goizeko eta iluntzeko otoitzetarako espazen. Benetako sotoa zen. Eta sukaldaria emakume ankerra zen. Irakurri ahal izan baino lehen kentzen zizkion familiaren kartak, edo bestela, haiekin lo hartzen zuela eta ekonomikara botatzen zizkion. Eta kakalardoak, sinestea ere. Londresera iritsi arte sekula ez zuen kakalardo beltzik ikusi. Honetan, Mac barre txiki bat egin zuen. Izan ere, kakalardo beltzik ikusi ez izana. Tira, zure oinak sekula ez dituzula ikusi esatea bezalakoa zen. Familia Ark sorpean etxea jan zuenean, laguntzaile joan zen mediku baten etxera, eta han urte bi egin ondoren, gau eta egun etenik gabe, eskondu zen. Senarra okina zen. Zer eta okina, Parker Andrea? Esan zuen jaun literatoak. Izan ere, noiz edo noiz, liburukoteak alde batera utzi, eta belarri bat eskaintzen zion, bizitza izeneko zera horri. Oso atsegina izan behar du okin baten emazte izateak. Parker Andreak ez zuen seguru ematen. Lanbide garbi askoa, esan zuen jaunak. Parker Andreak ez zuen gogatua ematen. Ez zitzaizun gustatzen bezeroei ogi berria ematea. Zera jauna, esan zuen Parker Andreak. Nik enuen goiko dendan denbora asko egiten. 13 txikitatik 7 ehortzi genituen. Ospitalea etzenean, ambulatorioa, esan liteke. Horixe bai, Parker Andrea, esan zuen jaunak otzikaraz, berriro luma hartuz. Bai, 7 joan ziren, eta beste 6 artean txikiak zirela, bularretik gaixotu zen senarra. Biriketan irina, esan zion medikuak berari. Senarra ohean eserita zegoen, alkandora burutik gora igota, eta medikuak biribil bat egin zion bizkarrean atzekin. Hemendik irekiko bagenu, Parker Andrea? Esan zuen medikuak. Birikak haut zuriz lepo ikusiko zenizkioke? Hartu arnaz adizkidea. Eta Parker Andreak inoiz ez zuen seguru jakin. Benetan ikusi zuen ala iruditu zitzaion haut zurizko laino handi bat ateratzen senar gizagaixoaren espainetatik. Baina zen bat borroka 6 seme-alaba horiek hasteko eta bere buruari eusteko. Latza izan zen. Gero, orduantxe eskolarako adina iritsi zitzaienean, senarraren arreba etorri zen berekin bizi eta etxeko gobernuan laguntzera. Baina artean 2 hilabete bertan ez, eta eskileretan bera erori, eta bizkarrezurretik jota geratu zen. Eta 5 urtez, Ma Parkerrek beste haur bat eukizuen, haren negar saioak zaintzeko. Gero, modi txikia bide txarretik abiatu eta berarekin eraman zuen Alice aizpa. 2 mutilak kanpora joan ziren, eta Jim txikia Indiara joan zen soldadu. Eta Ethel, gazteena, eskondu egin zen zerbitzari txiki alferrontzi batekin, gero ultzerekin hil zena,
Leni txikia jaiotako urte berean. Eta orain, nire Leni txikia, nire biloba. Kikera zikin, ontzi zikin pila garbitu eta lehortu zituen. Labanak, ikatza baino beltzago, patata zati batekin garbitu eta kortxo zati batekin bukatu zituen. Maia eskuilatu zuen eta baita arasa eta arraska ere, non sardin izatzak zebiltzan igeri. Mutikoa etzen sekula indartsua izan, hasieran bertan ere. Denek neskatzat hartzen duten aur eder hoietakoa zen. Ilekizkur zilartzuak zituen, begi urdinak, eta diamante baten antzeko orina sudurraren alde batean. Berak eta Ezelek izandako burausteak ume ura hasten. Egunkarietako zenbat gauzarekin saiatu ziren. Igande goizero, Ezelek ozen irakurtzen zuen, Ma Parkerrek lixiba egin bitartean. Jauna, bi hitz bakarrik zuri esateko, nire mirtil txikia, iletzi egin zutela, baina zure botikako 4 botil hartu, eta 9 astetan 8 libra irabazi, eta oraindik ere gizentzen ari da. Eta orduan, arasatik tintaren arrautzontzia hartu, eta gutuna idatzi ohi zuten, eta Mak posta agindu bat bidali ohi zuen biharamunean, lanera bidean. Baina alferrik zen. Leni etzen ezerekin gizentzen. Kanposantura eramateak ere etzion inoiz kolorea hobetu. Autobusean zijoala astindu on bat emateak, etzion inoiz apetitua ireki. Baina hura, amonaren mutikoa izan zen hasieratik. Nore mutikoa izi, esaten zion Ma Parkerrek, labe aurrean zutitu eta leio zikineran zijoala. Eta ahots txiki hura, oso epela, oso hurbila, itogarria. Ma Parkerrek bular barruan sentitzen zuen, bihotz azpian, barrez lehertzen zen, esanez. Ni amonaren mutikoa naiz. Une hartan, pauso hotza aditu zen, eta jaun literatoa agertu zen, kalerako jantzita. Parker Andrea, kanpora noa. Oso ondo, jauna. Tintontziaren erretiluan aurkituko duzu zure koroa erdia. Eskerrik asko, jauna. Aizu, Parker Andrea, esan zuen jaun literatuak bizkor. Azkeneko hemen izan zinenean, ez zenuen kakaurik zakarretara botako, ezta? Ez, jauna. Arraroa da oso. Lepua jokatuko nukeen koilarakada txiki bat kakao utzi nuela potoan. Bapatean isildu zen. Goxo eta tinko jarraitu zuen. Zerbait harrika botatzen baduzu, esango didazu, ezta, Parker Andrea? Eta han joan zen, bere buruarekin oso pozik. Erabat seguru, hain zuzen ere, argi utzi ziola Parker Andreari, bera emakume bat bezain ernea zela, naiz eta axola gabe itxura deuki. Atea danba itxi zen. Eskuilak eta zapiak hartuta, logelara joan zen. Baina ohea egiten hasi zenean, berdintzen, sartzen, astintzen, jasan ezina gertatu zitzaion Leni txikiaren oroitzapena. Zergatik sufritu behar izan zuen horrenbeste. Horixe zen ulertu ezin zuena. Halako ingeru txikiak zergatik borrokatu arnasa hartzeko. Ez zuen zentzurik aur bati horrela sufriarazteak. Leniren bularreko kutxa txikitik, irakitearen antzeko hotza aditzen zen.
koskor handi bat zeukan bularrean egosten, bota ezin zuena. Estule egitean, izerdia saltzen zitzaion bekokian. Begiak handitu, eskuak dardar, eta koskor handi ura egosten patata bat eltze barruan kolpeka bezala. Baina denetan latzena zen, estulka ari etzenean, burkoaren kontra eseri, eta ez zuen hitz egin edo erantzuten, ez da aditzen zuen itxurarik egiten ere. Muturtuta jartzen zen. Ez duk Amona Xar gaixoaren kulpa potxoko. Esaten zion Ma Parker gaixoak, ari belarri txiki purpuretatik hile bustia atzeratuz. Baina lehenik, burua mugitu eta baztertzen zen. Zeharo haserre begiratzen zion Amonari, irmo. Burua okertu eta saiezka begiratzen zion. Amonagandik alakorik espero izan espalu bezala. Baina azkenean, Ma Parkerrek estalkia bota zuen ohe gainera. Ez zeukan hartan pentsatzerik. Gehiegizkoa zen. Gehiegi jasan behar izan zuen bizitzan. Orain arte jasan zuen, bere buruari zutik eutzi zion, eta sekula ez zuten negarrez ikusi. Ez da inortxok ere. Seme-alabek ere ez zuten ikusi bea jotzen. Beti atxiki zuen burua arro. Baina orain, lehenik gabe, zer geratzen zitzaion? Deus ez. Uraxe zen bizitzan geratzen zitzaion bakarra, eta orain, ura ere ez. Zergatik gertatu behar zait hori dena, galdetu zuen berekiko. Zer egin dut, esan zuen Ma Parker gaixoak. Zer egin dut? Hitz horiek esatearekin batera, lurrera erori zitzaion eskuila. Sukaldean topatu zuen bere burua. Bere miseria hain zen gogorra, nun kapelua jarri, samarra jantzi eta etxe bizitzatik irten baitzen, ametsetan bezala. Etzekien zer egitera zijoan. Gertatu zaionarekin izu eginik doan norbait bezala, edo nora joana ziez egitea balego bezala. Kalea hotz zegoen. Haize izostua zebilen. Jendea ziztuan zijoan, oso bizi. Gizonak guraizeak bezala oinez. Emakumeak katuak bezala, txipitxapa. Eta inok etzekien. Inori ez hitzaion axola. Bertan lehertzen bazen ere, azkenean, hainbeste urte eta gero negarari ematen bazion, giltzapera bidaliko zuten. Baina negar egitean pentsatu, eta iruditu zitzaion leni txikiak besoetara salto egiten ziola. Bai, horixe nahi dik lastana. Amonak negar egin nahi dik. Orain negar egiterik baleuka, denbora askoan negar, hainbeste gauzagatik. Bateko lehen etxe ura eta hango sukaldari ankerra. Besteko medikuarena. Gero zazpi txikiak, senarraren eriotza, seme-alaben joaera, eta lehenirena bitarteko urte garratz guztiak. Baina gauza hauekin denekin behar bezala negar egiteko, denbora asko beharko zuen. Hala ere, iritsi zen garaia, egin beharra zeukan. Ezin zuen gehiago atzeratu. Ezin zuen luzaroago itxaron. Nora joan. Horrena bai bizitza gogorra Ma Parkerrena. Bai, bizitza gogorra ongi ere.
Dardaraka hasi zitzaion kokotza. Ez zeukan denbora galtzerik, baina non? Ez zeukan etxera joaterik, ezer zegoenan. Beldurrez akabatzen jarriko zen. Ezin zen edozein bankutan eseri. Jendea etorriko zitzaion galdezka. Ezin zen, noski, jaunaren etxera itzuli. Ez zuen eskubiderik besteren etxean negar egiteko. Armailetan edo esertzen bazen, polizia batek zerbait esango zion. Ai, ezin ote zen inon gorde eta bere kasa egon, eta nahi zuen arte bertan egon, inori galarezi gabe, inok estutu gabe. Mundu osoan, ezin ote zuen ase arteko negar saio batekin, azkenean. Ma Parker bertan gelditu zen, batera eta bestera begira. Haize izoztuak mantala arrotu zion, puxika baten antzera. Eta orain, euria hasi zuen. Ez, inon ere ez. Etxeko Andrearen neskamea.
Esan nizun galaziko, madam. Ez eunden lo, ezta? Orain txeraman diotea etxeko Andreari, eta katilukada eder bat gelditu denez, pentsatu dut agian... Ez horregatik, madam. Betik ikera bate egiten dut azken gauza. Otoitz egin ondoren edaten du ohean, berogarri bezala. Belaunikatzen denean nik heltzea sutan jarri eta esaten diot. Etzak presarik izan otoitz egiten hasteko. Baina beti hasten da irakiten. Etxeko Andrea otoitzen erdira iristerako. Izan ere, madam, hainbeste jende ezagutzen dugu eta denak daude otoitzen premian. Denak. Etxeko Andreak izen zerrenda bat dauka liburu gorri txiki batean. Ene, norbait berria bizitan etorri eta ondoren etxeko Andreak esaten didanero. Helen, ekatzan nire liburu gorri txikia. Zeharo azerretzen naiz, benetan. Beste bat, pentsatzen dut, ohetik kanpo egonaraziko duena, edozein eguraldirekin. Eta gainera, ez duku sinik nahi. Madam, tapiz gogorrean belaunikatzen da. Otzikara ematen ditorrela ikusteak, hainbeste ezagutzen aldut. Saiatu naiz engainatzen ere, edredoia zabaldu nuen lurrean, baina hori egin nuen aurreneko aldian, haren begiratua, santu bat ematen zuen, madam. Gure jainkoak baote zuen edredoirik, Helen? Esan zuen. Baina, garai hartan ni ere gazteagoa eta gogoa eman zidan esateko. Ez, baina gure jainkoak ez zuen zure adina eta etzekien zer zen zurea bezalako lumbagoa eukitzea. Ni bai bihurria, ezta? Baina finegia da, madam. Oraintxe tapa-tapa egin eta ikusi dudanean etzan da, eskuak kanpoan eta burua burkoan, polita, neure artean pentsatu dut. Oraintxe zeure ama zena ematen duzu, haren hilotza bestitu nuenean. Bai, madam, neure eusku utzi zuten dena. Ederki zegoen, bere hile leunarekin kopetan kiskur fin-finak egin, eta lepoaren alde batean, bioleta moren sorta zoragarri bat jarri nion. Dotore asko zegoen bioleta haiekin, madam. Ez ditu sekulaztuko. Gaur gauean ere, etxeko Andreari begiratu eta pentsatu dut. Oren hemen bioletak jarri eta amazena bezalaxe. Azkeneko urtean bakarrik, madam. Apur bat, zera, ondo ezik edo egon ondoren. Ez zuen noski sekula arriskutzu jokatu. Etxeko Andreari koxoena izan da beti. Baina nola jarri zen. Zerbait galdu zuela uste zuen. Ezin geldirik egon, ezin lasaitu. Egun osoa eskaileretan gora eta bera. Leku guztietan topatzen zenuen. Eskaileretan, ataripean, sukaldera bidean. Eta goraka begiratu eta esaten zizun, ume baten antzera. Galdu zaidan! Goazen, esaten nion nik. Goazen, eta bakarka jarriko zaitut kartetan. Baina heltzen zidan eskutik, ni nintzen bere kutuna, eta xuxurlatzen zidan. Aurkidan, Helen, aurkidan! Tristea, ezta? Ez, etzen bere onera etorri, madam. Atake bat izan zuen bukaeran. Esan zituen azken hitzak, oso mantso. Begira, horko! Begira! Eta joan zen. Ez, madam, ezin esan konturatu nintzenik. Agian beste neskak bai, baina izan ere, nik neure etxeko Andrea besterik ez dut. Biriketakoak eraman zuen nire ama, nik 4 urte nituela, eta aitonarekin hasia naiz, ilapaindegi baten jabea zena. Denbora guztia dendan pasatzen nuen, mai baten azpian, nire panpinaren hilea apaintzen. Langilea kopiatzen nunbait. Oso jatorrak ziren nirekin. Ilorde txikiak egiten zizkidaten, kolore guztietakoak, azken modakoak eta guzti. Eta hantxe egoten nintzen egun osoan, isil-isilik bezeroako hartu gabe, noizean behin bakarrik egiten nuen kirik mailaren oialpetik. Baina, egun batean, guraizeak lortu eta pentsasazu, madam. Erabat moztu nuen hilea.
Soil utzi nuen, tximutxiki bat ematen nuen. Aitonaren haserrea. Hartu zituen aliketak, ez du sekulaztuko, heldu zidan eskutik eta atzak harrapatu zizkidan. Horrela ikasiko dun, esan zuen. Ura erresumina, oraindik ere marka daukat. Izan ere, madam, zeharo arroz egoen nire hilearekin. Mai gainean esertzen induen, bezeroak etorri aurretik, eta zerbait apaina egiten zidan. Kizkurra handi, leunak eta goialdea izurra. Gogoratzen naiz langileak nire inguruan, eta ni serio asko, aitonak emandako penikiarekin, hile egin bitartean aitonak emana geldirik egotearren. Baina, ondoren, beti hartzen zidan penikea. Aitona gizagaixua. Zutan jarri zen, nik egindako txikizioa ikusita. Baina orduan, ederki beldurtu ninduen. Badakizu zerekin nuen, madam? Iez. Bai, iez. Txoko batetik bestera. Sartu eta atera. Auskalo noraino. Ai, ene. Polita emango nuen. Eskua mantalean bilduta eta hileak oskaz beteta. Ez zuen jendeak barre gutxi egingo ni ikusita. Ez, madam. Aitonak ezin izan zuen gainditu. Ezin ninduen aurrean ikusi. Ezin zuen otordurik ere hartu nian banengoen. Hala, izebak hartu ninduen. Elbarria zen, tapizatzailea. Ipotxa! Sofaren atzeak mosteko, gainean zutik jarri behar izaten zuen. Eta ari laguntzen nengoela ezagutu nuen nire etxeko Andrea. Ez hainbeste, madam. 13 urte nituen, bete berriak. Eta enaiz gogoratzen inoiz sentitu naizenik, zera, umea, nolabait esateko. Uniformeare banuen, eta hau eta bestea. Etxeko Andreak hasieratik apaingarriak jantzarazi zizkidan, lepoan eta eskumuturretan. Bai, behin bai, barregarria izan zen, entzun zazu. Etxeko Andreari 2 iloba txiki etorri zitzaizkion bizitan, Sheldonen bizi ginen garai hartan, eta azoka zegoen herri lurretan. Aizan Helen, esan zidan, eramaitzan 2 andereño txiki hauek astoan ibiltzera. Han joan ginen, pospolin utzak ziren, bakoitza esku batetik helduta. Baina astoak zeuden lekura iritsi ginenean, beldurre eman zien gora igotzeak. Hala, begira jarri ginen. Ederrak astuak. Gurdian ikustenen nituen lehen da bizikoak. Jolasekoak nolabait esateko. Kolore gris zilar zoragarria zuten, txalmagorri txikiak eta brida urdinak eta txilinak dilindalan belarrietan. Eta neskako eskortu xamarrak, ni baino handiagoak, zebiltzan haien gainean, gustura asko. Etzen bateren abarmena, madam. Ongi pasatzen ari ziren eta kito. Eta ez dakiz zer izan zen, baina hanka txiki haiek ikusita eta begiak hain goxo eta belarri leunak bere biziko gogoa jarri zitzaidan astoan ibiltzeko. Ezin nuen, noski, andereñoekin nengoen. Eta ze itxura emango nuen han goian zintzilik uniformea jantzita. Baina egun osoan astuak eta astuak buruan sartuta neuskan aiesek. Norbait espanion kontatzen bertan lertuko nintzela iruditzen zitzaidan. Nori kontatu? Baina oheratu nintzenean, James Andrearen logelan egiten nuen lo, garai hartako gure sukaldaria, argiak itzali orduko. Han azaldu zitzaizkidan astuak, dilindalan, haienan katxo politxak eta begi tristeak. Ba, aizu, madam, gogorra da zinesteko, puska batean zain egon nintzen, lo itxura egiten, eta lako batean bizkarra tentetu eta marru batean hasi nintzen. Asto gainera igo nahi dut, asto gainean ibili nahi dut! Izan ere, esan beharra neukan, eta pentsatu nuen ez zutela nire bizkar parre egingo, ametzetan dengoela jakinda. Bizkorra ez da, umetuntun batek halako asmatzea ere. Ez, madam, orain ja ez.
Garai batean ibili nintzen pentsatzen noski. Baina etzen posible izan. Mutilak lore denda txiki bat zuen, kalean bera joan da, gu bizi ginenetik beste aldean. Xelebrea ez da, eta ni hain lore zalea. Bisitak erruz izaten genituen sasoi hartan, eta ni dendan sartu atera ibiltzen nintzen gaur bai eta bihar ere bai, esaten den bezala. Eta Harry eta biok, Harry zuen izena, sesioan hasi ginen gauzak nola antolatu eta hori izan zen hasiera. Loreak, etzen nuke sinestuko, madam, ze loreak ekartzen zizkidan. Haren aleginak. Behin baino gehiagotan lirilloak, eta en naiz esageratzen ari. Bai, noski, eskondu eta denda gainean jartzeko asmoa genuen. Dena erabakia genuen, eta nik erakus lehioa apainduko nuen. Ai, nola ipintzen nuen lehioa larun batetan. Benetan ez, noski, ametsetan. Gabonetan, gorosti eta guzti, eta paskotan lirilloak izar zoragarri batekin, dina narziso egin erdian. Baita ere, bueno, nahikoa dut. Iritsi zen eguna nire bila etortzekoa zena, altzariak aukeratzera joateko. Ahaztuko te zait inoiz. Aste artea zen. Etxeko Andrea ez zegoen oso ongi arratsalde hartan. Ez zuen ezer esan, noski. Ez du ezer esaten eta ez du behin ere esango. Baina ongi antzeman nion, arropetan nola estaltzen zen ikusita eta niri galdezka ia hotz egiten zuen, eta haren sudurtsuak ematen zuen ihartua. En nuen bakarrik utzi nahi. Banekien kezka horrekin egongo nintzela denbora guztian. Azkenean galdetu nion, ia nahiago zuen nik dena atzeratzea. Ez, Helen, esan zidan. Ez larritu nigaitik, ez desiluzio hori eman zuen mutil gazte horri. Eta gainera, hain alai, madam, bere burua ez da xolarik gabe. Inoiz baino okerrago sentiarazi ninduen. Zalantza piztu zitzaidan. Orduan eskuzapia erori zitzaion, eta makurtzen hasi zen ura jasotzeko. Sekula ez zuen egiten. Ze ari zara, egin nuen oihu, ura geldiarazteko lasterka. Tira, esan zuen irribarrez, aizu, madam, esan zuen. Hasi beharko hitzen. Ai, negarrez lertzeko zorian jarri nintzen. Apain mai aldera joan eta zilara garbitzen ari banintz bezala egin nuen, baina eutsi ezin eta galdetu nion, ia nahiago zuen ni ez eskontzea. Helen, esan zidan. Ahotsunekin txe, madam, orain ni zurekin bezala. Helen, izta ezerengatik ere. Baina hori esaterakoa, madam, ni ispiluari begira nengoen, berak etzekien noski ikusten nuela. Bihotzera eraman zuen bere eskutxikia, bere ama zenak egiten zuen bezala, eta begiak goratu zituen. Ai, madam. Harry etorri zenerako pres nituenaren gutun guztiak, eta eraztuna eta opari emandako brotxe txiki potxoko bat. Zilarrezko txori bat, mokoan kate batekin, eta katearen azkenean bihotza daga batekin. Ederrazkoa. Alan, atea zabaldu nion. Enion tutik esateko betarik eman. Tori, esan nion. Eramaitza zuzurekin, esan nion. Akabo da dena. Enai zurekin eskonduko, esan nion. Ezin dut etxeko Andrea abandonatu. Zuri. Emakume bat bezain zuri jarri zen. Danbateko batez itxi behar izan nuen atea, eta antxego nintzen, tardara batean, joan zela jakin arte. Atea zabaldu nuenean, ez dakiz inetziko duzu, madam. Joana zen. Nengoen bezala irten nintzen bidera lasterka, mantala eta txapinekin, eta han geratu nintzen bidearen erdian. Begira.
barre onak egingo zituen ikusi ninduenak. Joinko santua, zer da hori? Orloioa joka, eta nik ez neuki zaitut. Oh, madam, isitzeko esan behar zenidan. Tapa egingo dizkizut oinak? Hala egiten diot etxeko Andreari ere gauero, beti berdin. Eta esaten dit, Gabon, Helen, ondo lo egin eta garaiz esnatu. Ez dakiz zer egingo nuken hori espalit esango. Ai, ene, batzuetan pentsatzen dut, zer egin beharko nuken baldin eta bera, baina tira. Pentsatzeak ez du honik ekartzen, ez da, madam? Pentsatzea alferrik da. Ez du sarri egiten. Eta noizbait alabanago, gogor egiten diot neure buruari. Aizan, Helen, orain ere horrela, tuntuna. Zer egin oberik ez aldun, pentsatzen egotea baino. Entzun dituzu, Ma Parkerren bizitza eta Etxeko Andrearen neskamea. Egilea, Catherine Mansfield. Itzultzailea, Anton Garikano. Xerezaderen artxiboko beste atal bat entzun duzu. Gure doinua da, Charleston Behind the Attic Door, Dance of the Wind taldearena. Efektuak Freesoundetik hartuak dira. 3 ubebikoitz.freesound.org. Podcast hau egiten dugu Saioa Gabikago Geaskoak, Jasone Larrinagak eta Ana Moralesek Bilbo Hiria Irratiko estudioan. Mila esker gurera hurbiltzeagatik. Gustora egon bazara, etorri hurrengo batean berriz ere, Xerezaderen artxiboa literatur podcastera. Laster arte!